Getxofotok, gure musika jaialdi nagusiarekin batera, gure herriko ikuspegi kosmopolitena lantzen eta proiektatzen du. Eta ez bakarrik hori, gure herria munduan kokatzen du, eta mundua gure herrira ekartzen du. Eskerrak eman nola ez begiei handi kultura elkarteari 14 urtez jarraian lan hau egiten ari delako, aliginak egin ditu, eta azken batean Getxofoto gure herriko identitatearen barne da, eta beste esparru handi bat da. Beraz, eskerrik asko festival hau egiteagatik.